Come on to fly with her. Los padres de tu marido son vascos. Vascos. Durango. Hola, tío. 8 egunetan, 7 kilometrotan. Pintxazoik ez? Eta azkenengo eguneko, azkenengo igoerako, azkenengo kilometroan, erribera itxelda. Pintxazoa! Bueno, azkenengo eguna, bestiak horri txulotan. Eta nizarantzan neuen, mentonea ban, edo nizala zuzenean. Eta azkenean pentsat, mentonea bango nizela, goizko zaitera izadia. Nik uste dut eguerdirako, arratzaldeko lehenengo ordurako, aietxeko ban nago nizela. Bainotxo bat plaian, dutxago, trena hartu, nizala, eta nizatik endaiara, eta txea. Banoia. Iritsi zaio azken eguna Juleni Frantziar Alpeak alderik alde gurutzatzeko abenturan. 9. eguna gaur etxetik kanpo, nonbaiten geratu dira, Geneva eta Aleman lakua. Eta gertu, oso gertu du Julenek Mediterraneo itsasoa, Alpe handien ibilbideko helmuga. Bietatik juntatzen dira alakoetan, hain gustura egiten ibilitako hori amaitzea egoteak eragiten duen pena, baina baita jarritako erronka burutzetik hain gertu ikusteak eragiten duen poza ere. Onik eta ondo burutzeak eragiten duen poza. Baina izue, oraindik ez da bidea amaitu, eta Julenek erabaki hartu behar izan du gainera. Hasierako asmoarekin segi eta bere zibilbidea amaitzen den lekuraino, mentoneraino egin azken etapa, edo Nizara joan zuzenean. 100 kilometro eta 3 mendate dira oraindik azken gaua pasa duen lekutik, Sensoberretik mentonera. Nizara berriz 60 kilometro eta asko zibilbide errazagoa, hainbeste aldaparik gabe. Denbora hobeto ibiliko litzateke Nizara zuzenean joan da, bertan hartu behar baitu iluntzean Hendaiarako trena. Mentonera joateak kilometro gehiago, aldapa gehiago, eta gero Nizara joateko beste tren bat hartu beharra esan nahi du. Baina behin ingertu egonda, ibilbidea bere horretan ez egiteak pena emango lioke Juleni, eta mentonen aldeko erabaki hartu du. Ez altzaio damutuko, ez aldu etxerako trenik galduko. Hain goiz irten da, dena normal, garaiz iritsi beharko luke mentonera, baina ez aldu atzeratzea ere ingo lioken ez usterik izango. Ez du eta ez ustekoetarako tarte askorik. Askorik ez, bat ere ez du, baina uste alduzue horretan pentsatzen duela. Beno, berandutu eta trena galduzkero bertan geratzeko ere etzen nuke arazo larregi izango, Julen? Urtea gendik aizkorria moan. Gutxo gura bera, 500 metrotik 1500 egobi batzea. Ikusten erritxua, horti pasau du. Hor dauk zigzag kaminoa. Hortik gora ondiokan, Untxo pasau kartela, 880 metroko desnibela. Falta gotela. 15 kilometroan. Medizia 1,6. Ez dago eski, Eusto jo eskusiak ez belotu ingo bela, zatik. Hotzik ez dago izango ezetik. Luzia dela, gaina, ez dela. Polita. Ingurua ondo dau. Ez zidan arrolak, keizako eta jauzile uzen da uzten zagati arrorak. Apegado mura. Realmente yo estudiar, Digo que ahorita ya es claro.
Kilometro bakarra San Martin mendatze gainera iristeko, eta bera erraza gainera, 100 batera. Pedalik eman gabe ia Julen, hortxe, bat gutxiago, 2 bakarrik falta. Eutsi horri, eta segi bizkor, segi egan. It's a good day today to fly? For the moment, yes. Yes. But the wind, they say 20 north, all right. But we don't know if it's a good job day or not. It's easy to learn flying? The land? Yes, landing? it's easy to learn to learn, yes. Yes, it's easy. cool. It's a school. School imaginaire. Okay. Come on to fly with us. It's easy. Yes. It's not dangerous? No. No. Not dangerous. No, dangerous. No. How many hours is necessary to It's not learn? hours, it's the fly. Flies? 40, 55 for flying Alone. along there. So first 2 people flying. Yes, a tandem or you fly with an instructor to the takeoff, an instructor to the landing, and you are with your radio. Uh-huh. Yeah. Yeah. Thank you. Bye. Indarrak hartu eta egin beharreko gainerakoak eginda, aldapa bera tokatzen zaio orain Juleni. Denbora aurrera doa, baina oraingoz ez ustekorik ez. Eta aurre ikusita moduan doa guztia. Eta hala izan dadila. Hortxe, Alpe handien ibilbidearen seinalea. Ezkerrera, ez dago galbiderik. Bueno, azkenengo puerto ondixa falta xako, 2 falta dira, baina hau da ja ondixa hau azkena. 1600 metrora jaitin dalako. Bestia ja 700 metro altuera bakarriako. Osake, venga, Turinira. Horre, Turinia 15. Izan da espero neoloko zauzer, Ze bastante bajau du, eta 1600 egoteko atzea, zaten komeni bez, kilometro gutxi izatea, ze bestela aldapa gogorra. 15 kilometrotan, a ber, ze porcentaje dakon, mendi honek. Hasi da entamentzea aldapia formala, Pokerrokerrina fateko mokua. Mediterraneo usaina dako ja honek, Ni espentzia dakot Turiniko gainetik itxasua ikusteko. Zein baino zein leku da arreba dia inguru honetakoak, Oso politak. I'm going to Menton.
L'entends? Yeah. Almost there, right? Yeah, I know. Where did you start? A week ago. A week ago, good. Yes, in Geneva. In Genève. Oh, bello. Yeah. Good. And where are you going? And just going up and down. A bit of Okay. exercise, that's it. It's a good place, very beautiful place. Yeah, it's nice, right? Yes. Yeah, see you, man. Have fun. Okay, thank you. Yeah. Eguerdixa, Aixa? Eguzkixa majo beroketan dago, Ez da ja freskuraik. Ze guzta hartu duten. Baldintxo bat. Montonea egiten izanen. Perdona. Agoiaz gora, kurriboliki, Akordaien batek zela zauzkun men Turinin Monte Carloko rallixa egiten dela, Izan be, nuen gertu dau Monaco. Left 5, 60. Right 5 into left 5. Then right 4 into left 3, open. Very narrow, then hairpin left. 80, open. Four on crest and right 4. Finish. Baina hemen ez dira konpetezineko rallixa bakar egiten. Ez dira guape bai, Hamar kilometro ya bagoiaz gorutz. Osea que... Zengo bost faltako diala. Aupa Julen, bertan duzu eta Turiniko gaina ere. Zeuk ere rallietako auto horietako batean edo motorrez errazago egingo zenuken bidea, baina ziur horrela doazenek ez dutela zuk beste gozatzen, ez zuk moduan behintzat. Bizikletak horixe du, abiadura aproposa, batetik bestera joanaz inguruarekin gozatzeko une oro. Hortxe, begien bistan duzu Turiniko gaina. Behon deizula. Hau zezan ibilbideko azkenengo puerta onduxa bestea falta, baina arek 7 metroko garaiera besterik ez dako. Hemendik ez da itxasoik ikusten, aberrandik. Azken mendateran zabiatu aurretik baina, ez usteko ederra zuen zain Julenek Turini gaineko informazio puntuan. Euskal jatorriko senarra duen emakumearekin egin du topo bertan. Durangokoak senarraren gurasoak. Eta nolako ilusioa egin dion euskaldun bat aurrean izateak. Uri Belarrea. Uri Belarrea. Uri Belarrea. Voilà, good afternoon, yeah. Yes. Arratsaldean. Yes. Okay. Julenek aproban jarri du, bada ezpada biderako alderan zeraman, frantses euskara hiztegiarekin. Où sont les toilettes? Nudango comuna. Non comuna. Bene, così, questo Sì. mi piace molto. Son 4 palabras, pero... 4 parole, mi va bene, Yeah. 4 parole. Eso para ti. Per tu. Je suis, sì, Per tu.
D'accord, mais le da questo? Para darle a tu marido. Ah, parla, sì, qua, ullala. Dale je a tu, parle. a tu marido. Sì, parlo al mio marito. Salut! Kaixo, dile, kaixo. Enguhon! Egunon. Arrastad on! Gabon! Gabon. Vostro nome? Iriondo. Lyon et les noms de famille. Iriondo. Iliondo. Iriondo. Giuliano Iliondo. Julen Iriondo. Gulen Iliondo. Hainbesterainoko ilusioa egin dio Nikoli, gure Julianorekin juntatu izanak, telefonoa hartu eta senarrari dei egin diola norekin zegoen kontatzeko. Julian. C'est rigolo. Et il parle vraiment basque. Non. Il habite à 35 Kontatu dio senarrari Julen oñatikoa dela, Oñati. Durango aldamenekoa, Oñati. eta euskaraz egiten duela. Eta beste 11 gauza. Joe Julen, bai pozik utzi duzula emakumea. Arrazola. Oui. Tira, denbora nahikotxo pasa duzu azkenean Turini gainean. Berezi izan du egia esan, baina alde egiteko ordua da. Argazkia eta bera. Grazie mille. Au revoir. Grazie mille. Ciao et bon viaggio. Merci. Hogeita 5 kilometro sospelera. Menton ez da oraindik seinaletan ageri, baina laster behar du. Gutxi falta da Julen, eta gozatu amaierar arte. Orain, aldapa bera. Barkua, zesan gure horrek, txasua gertu daudela, 35 kilometro. Txasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, naramate eta ez dakit nora. Gustura doa Julen Turini mendatean bera. Bide berezia da benetan Turinikoa. Azte bihurgunea bihurgunearen gainean. Hori da metro gutxian garaiera irabaztea. Edo galtzea kasu honetan. Hogeita 5 kilometroko jaitsiera luze bezain politarekin Turiniko gaineko 1.600 metroetatik sospeleko 350 pasada Julen. Horiek jaistea baino ez du falta beraz itsasora iristeko. Baina ez doa zuzen bera, azken igoera bat ere badu eta Alpe handien ibilbideak Mantonera bidean. Azkenetan azkena, Castillon mendatea. 6 kilometroko igoeria. Azkenengo hau, Col de Castillon. Gaur egoiena kontan eukita. Ez da problemaik. Azkena ata. Zortzi egunetan, 7 kilometrotan. Pintxazoik ez, eta azkenengo eguneko, azkenengo igoerako, azkenengo kilometroan, erroia pintxauta. Bueno, eskerrak denpaz nabiela, aldatu, eta gora. Meritu culpablia.
La Colombière, Izeran, Galibier, Izoar, aldapa gora inbeste kilometro egin eta gero, azken maldak ditu Julenek Kastillongo hauek. Behin tontorra harrapatuz gero, dena bera. Animo ba, egin da dauta! Itxasua! Zenbat jende jator, ze bide ederrak, eta nolako paisaiak 700 kilometroan, Frantziako Alpeetan. Eta hemen da helmuga, Menton. Tononen hasi eta 8 egun eta isa 700 kilometro ondoren aiau gara Mentonera. Kantzauta, baina alpietako mendizitan ikusitakoekin eta bizi izandakoekin gustora. Benetan, merezi dau ibilbide honek. Besteik ez, joik azkena, jogarti. Eukan guztizen amets bat beti egoten nintzen haren bizitan zain, haren bizitan zain. Herritik urrin etorrika honetan, ikusten duzen moan Suitzan gaur. Dauda Plumet, ditu ze herri edarra, hor erreka gainean zintzilik. Fabulous! Itzhar! Galibier? Ja. Itzhar? I think this is Mont Blanc, you know? Yeah. Yeah. This one in front, at the Yes, top. yes, yes. ¿Qué cojones ropa? It's a beautiful place, this. It's beautiful. It's like the moon. Yeah? I see you every day. Yeah. How many kilometers? 3, 4, 5. Askotan galdetu izan doztie zergatik ibiltzen hasen bizikletan. Karreterak dauzen moduen egonda. Zoratute gazela. Eta kuriosu da, sekula bestotzeten galdera hori nire buruan. Barrutik irteten jatelako izango da. Edo biharrezko zerbait dalako. Askok kirola itxeko biharra sentiruten dauelako. Entrenetako, estresetik ihes itxeko, edo bizikletan ibiltze hutsagatik. Neuk arnasa hartzen dut bizikletan. Baina arnasa hartzeko bier baino arrisku gehiago hartzen ditugu. Karreteak txarto, kotxiek gertuei pasatzen dira sarri, azkarregi batzuetan, eta geube badauko ze hobetu. Askok erabiltzen dugu karreteria. Errespeta ez dago. Errespeta gaitzazu.